Oain bai, ez da? Volumena jetxita zenduten. Hortxe gelditu, baino berriro jetxi volumena zeatikan gaurko gonbidatua, Garrasi tabernatikan dator. Eta ez dakit behaien jatetxean nola eskatzen dituzten platerak. Bi krogeta, ba patatana! Venga, ekarri tortilla patata! Ontsi ikusiko dugu. Gaixo lagunak, eguerdion, eta Ido, ongi etorri, zer moduz? Ongi, ongi. Oso ongi. Bueno, Ido ez da lehendabiziko aldia gurekin da ona hemen, erreporteak ere bai indituzu. Bai. Eta, bueno, egiako hauzuan daka jatetxia, vegetarianua, zehazki. Bai. Eta Garrasi izena hau zebiltzezate, Garrasika ibiltzezate? Tope. Tope. Garrasika tope. Me katxiz lama, eta hortikan etorriko zan izena, ez da? Baina sukaldean bakarrik, Sukaldean bakarrik, Kampoan. Bueno, gaur ekarri ditu gaina beak, bi errezeta, etxeko izarretako bat, ez da, patata bolak. Vale, eta gero, bestia ze prestatuko dugu? Artobeltz eta tofu woka, ingo dugu. Ba, adi lagunak, saio, paregabe dator, gonbidatu ezin hobiakin. Bueno, lagunak, eta Ido, garatuko izuet, esan behar nun, baina ez gaurkoan zu garatuko iguzu, nundik nua ibilgo gean errezetakin. Da, ni izango naiz, Idon pintxia. Orduan, ez aiguzu nola ingo deun patata bolau eta ere bai hartabeltzan uok hori. Patata bola lehenengoen behar da zuritu patata. Bai. Gero tipula moztuko dugu media luna. Ados. Julianan ez beste aldera, hola. Ados. Eta gero hori ingo dugu nastu. Baratxuia eta perrexeiarekin, eta botoko diogu espeziak, pixka kolorea eta zapore Ze mateko. espezia di hauek? Kurkuma eta kurria. Eta kurria, ados. Bai. Eta hemen dakau, Ogi raiatua, hori da. Bai. Hori zertako Hori erabiliko pixka dugu? bat... Gorputza mateko? Bai, hori da. Ados, Bai. ados. Eta utziko dugu pixka bat reposo. Ontzen, Bai, reposo, hori ondo da. etortu Bai, zaio orduan, ez bai, da? Bai, gero fregitzeko egon berdu pixka bat kompaktatua. Ados. Bai. Bai, bolatxuak ondo ateatzeko alegina, Bestela ez gero da? zartatu iten da. Bikain. Bueno, eta gero, beste errezeta, nundik noa ibiliko gea. Arto beltzain behar dugu egosi, Bai. sarrazenoa, eta gero ingo dugu, barazkiak ingo ditugu lurrindu. Lurrindu, Bai, bale. pixka bat. Hori, egingo ditugu hola Bai, hemen luzean. dakau azenarioa. Azenarioa, lekak eta moreaza. Bai. Hori lurrinduko ditugu hola fin-fin eginda. Eta gero dena bokean, lehenengo tofua, saltatuko dugu, kamari pixka batekin, o soja zearekin. Bale. Hemen ze Dena espezia salteatu. dazkau, hemen ze dakau. Hau da, jengibrea, bai, eta hori hemen da sesamo olioa. Sesamoa, hori soja, hori eta da. tajina, ez da? Tajin eta laranja dira egiteko gero aliño bat bezala, Ados, botatzeko ados. la gainetika. Bai, Vale, sarrazenoa bueno. pixkatola, bueno. Bai, bere ikutuak dutu sarrazen komplikatua da. zelan. Esate dut, hau dala, gari ancestrala. Hemendik handatoz beste gari guztiak eta da, irukitxo bat bezala. Bai, bai, ezta? superpolita da. Eta oso polita da, eta gainea, behin egozita gero, bere puntuan balin badao, gero kurruskari gelditzea, eta zerbait oso goizua da. Baina egosterakoan kontu zibili beharra, ze oso erraxa da pasatzea. Eta ez da, denbora gutxian iten da, eta hori, behar da pixka bat... Ez pasta bezala, aldente Beste- utzi behar du bai, puntuan, eta baina pasatzen arroza da, bezala, hola. pasatzean nian, txabola Hori da, iteko. bai, hori da, argamasa, Argamasa. hori da. Bueno, hemen dazka hau esek ikusteko, eta zerrekin lagunduko izut, zerrekin hasiko gea? Ba, hasiko gea patata eta bola tipulekin. Perfecto, Venga. ezin joven, ni tipula, oso tipula, o zerra helduko zu? Nik patata eta zuk tipula. Venga, bat hori Venga. patatak, eta ni tipula, eta jungo gea goxatzen. Hau bol batian, gordinik handi joa hasieran dana, ezta? Bai, bai, Venga, hori bola da. handi bat hartuko deu, Nik hartuko zea. zuri gailua. Zuri gailua. Hartu, oso ondo. Bai. Eta aldi berian, kontatu behar diguzu, bueno, aurrekoan kontatu egin nugun, baino egian, zehazki nun dago kokatua Garrasi taberna. Egia dago tejeria bederatzi. Tejeria bederatzi, Bai, bai. ados. Bai. Eta, bueno, zein da, badakit zuen plater izarretako bat, patata bolau dala. Hauxe da, bai. Baino, beste plater asko dazkazue ezin dituzuena bertatik endu, ez da? Bueno, bestak aldatzen juten gea, Osa, nik esan Danak? nuke, bai.
Bai, danak ez. Baina nik esango nuke hau dela hasiera-hasieratik dagoena, eta... Eta finko mantentzen dana. Bai, hau ezin da kendu. Ez dago besten bat ezin dana kendu? Patata iestio inorrek oraintxe laguntzen bertan edo esango zer? nizuke tallarinak, ditugu tallarinak teriyaki saltsarekin, Vale. tallarinak eduki ditugu beste kurri eta koko saltsarekin eta arrakasta asko daukate. Vale, egiten dezuena tallarina bai mantendu, baina igual saltzak aldatu eta ikutu berezik eman. Hori da, bai. Gero txampiak panatuak bai, orain ez ditugu, justu asteburu hontan eskatu diate pare bat aldiz, hori leno genituen hartan, eta orain ez daude, juten ge aldatzen, aldatzeko pixka bate, bai. Etortzen dianian, da txampi bila badago, ez badago txampikan, beti dago zerbait berriak, bai, gozatzeko, eta igual bestela dakazu menuan egiten ditugu. Vale. Orduan, bueno. Zen motatako, zenbat plater dazkazue, karta nola aldatzen dezue, nola da zuen funtzionamentua? Karta aldatzen juten gea, ez dakit, 2 urtero edo urte eta erdi, edo juten gea aldatzen plater, ez dugu aldatzen guztiz. Une oro, batzutan igual zuzen berria etortzen dian platertxon bat aldatzen dezue, baina ez danai buelta bat eman, ez da? Ez danai ez, bezke hori kriston lana da. Bai, kriston lana da, eta gaina identidadiare galdu itea, ez da? Hori da, eske badaude gauza batzuk, gero hori kentzen dezu zerbait, eta jendeak, eta txampiak, ez daude? Eta, esan dezu, joe. Ba ez daude txampiak. Hori ez daude txampiak, hori etorri barrezu menura, edo, bueno, egiten zugun bidapena etortzeko beste menura, adibidez horre, buelta ematen diogu plater guztiak egiten ditugu denbora guztian. Osa, menua bai da aldakorra. Menua aldatzen dugu egunero, hori bai. Egunero. Zenba plater topatuko ditugu menuan? Menuan daude 2 sarrera, zuku bat edo salda bat, miso salda bat. Bai. Udaran gazpatxoa. Vale. Gazpatxoa daka kriston arrakazta, dela gazpatxo zapore desberdinena, frutak sartzen ditugu, oso goxua dago. Zer motatako fruta sartzen da? Gazpatxoan? Bai. Marrubiak, gereziak, sagarra... Ze kolore polit hartzen duen gaina gazpatxo. Erremolatxa, bai, meloia, super goxua dago, udarea... Eta udan, eske gaina daun tomatiakin, dakaun tomatiakin, bai. sopa ona da, tomatia sartu, gero pixka talinatu, eta gero batzu bai dia pepinioakin, pixka pepinoakin. Baina eske ez diogu botzen. Ez diogu botatzen. Ez gehiago salmorejo bat bezala, ordu no, ez da? Ez da, ez salmorejoak dauka ogi pila bat, eta guk eta zeliako entzako, ez dugu botzen ez ogirik, eta ez pepinorik. Ze jende askori atzea ematen dio hori, ez? Pepino rolloak. Ni pila gustatzen pepinoa. Pilla. Baina gero asunto da arratzalde guztia pepino jaten ibiltzen ziala, ez da? Hori ikertatzea. Bai, hori gila da. Bai. Baina garraxikoak ez dauka hori. Orduan daka fruta eta da freskito. Bai, oso... Zegona, da gaine gozotza horre, Ze ondo sartzen da. Bueno, eta ze gehiago topatuko dugu orduan. Beti oten da, zukuen bat, esan dezun bezala. Irulenengo, bale? Irulenengo, zer neguan beti hori goiarakin jateko zerbait, lenteja batzuk edo zerbait hola kutsarakin jateko. Eta gero entxalada bat, ere bai, beti desberdina dena, eta gero beste gauzatxo bat, txampi batzuk adibidez. Txampi batzuk panatuta alioliarekin, edo berenjenak feta gaztarekin, bueno, lehenengo bat, eta gero 3 plater principal. Veganoa, vegetarianoa da hau? Veganoa eta vegetarianoa. Veganoa eta vegetarianoa. Badaude eguna derrepente dena veganoa da, batzutan. Baina ez du egunero egiten dena veganoa. Beti dago aukera veganoa, beti. Horren bilakute zetela, batzutan gertatzen dala, ez da? Baina beste batzutan igual dago zerbait gaztakin, edo... Bai, erabiltzen dugu gazta eta esne gainare, bai. Zenba lagun zaudete bertan badakit, sinatela 3 usten dut, lau soziak zeatela laurak, ez da? Lau super soziak. Lau super soziak. Bai. Vale, super soziak horien artian. Nola moldatzen zeate? Badakit, ordutegiak eta... Garrasika. Garrasika. Ona. Garrasika ez, oso ondo moldatzen geha. Baina, bueno, baditugu gure gauza gaber, normal. Baina, garrantzitsuan oso ondo moldatzen geha. Eta, bueno, ja azkenean urte pila bat aramazkigu, eta, bueno, truku hartuta diogu pixka bat gestioari eta... Laurok zaudete une oro buru belarri bertan, edo nola, badakit itzen dutela? Lauak daudenean buru belarri, badaude egun batzuk deak zuz insoportable. Vale, onda. Orduan moalde zuen neurrian... Normalean, batek jai dauka. Vale. Bai, orduan, bai. Eta lauro zaudete, eta langileak bai aparte? Bai, langilea ditugu lau. Beste lau? Edo bost. Osea, taldea arrasaudete, ez da? Bai. Vale, hau uretatik pasako izkizut, ez da? Zemuz indetori, potologi? Ez, ondo. Ondo? Bai. Vale, ingo ez detena da, hau uretatik pasa,
eta makina hortatik pasatu behar dezu. Eta etxean makina hau ez daukatenak, zein pentsatzen dut jende askok ez du laukiko, zen honek iten ditu tirak bezala, eta oso aproposa da honentzako, baina bestela raiatuta. Bale, bai raiatuta, alko gendun adibidez, honekin raiatuko gendun, edo txikiagoakin? Ez honekin. Honekin, ez da? Honekin, baina honekin hobeto. Txukunago geldituko. Ingo deu? Bai, eman. Hori atera, a ber, patata sartzen zaigun osoikan, horre igual, bai, joa. Pixkatin indarra, pixkat. Bueno, ze ondo di joan hori, Bai, eta ez bakazue saldun bezala, raia horiakin, Bueno, ido, eta zenba jende dakazue, o zenba jendentzako dakazue lekua jatetxian? Ba, nik esango nizuke, 70 bat. 70 bat, bale. Bai goizez, bai gauez, aste burutan, segunetan... 70 sartzen dira jatetxean. Ba, benetan esan, aber egunero irikitzen dezuen, gauetan, egunetan. Egumenurako, eta ostirala eta larun bata gauean, ere bai. Eta igandia? Ere bai, eguardia. Eguardia, gaua itxita, ados. Ido, hemen ura dakate gosten. Bai. Hemen sartu behar dugu guain... Bai, baina hau egon behar du irakiten, Irakiten egon behar du. Eta nik, bueno... Gatza pixka botako jot? Bai. Bale, gatza pixka botako diau, utziko dugu irekiten jartzia, eta ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Ingo deuna da patata dena txukun jarri, hemen gatza bota, irekiten asteanian botak edu sarrazenua bertara, eta jungo gea kabitxo tabernara. Eta bertan, zerbait, goxo-goxua, ingo igue, hau iten gatzen gean bitartean. Oazen ikustea. Eguardion ekipo, Asier Gasto naiz, Kabitxako tabernako arduradun eta sukaldaria, oihartzuna etorri zazte, eta gure etxeko izarretako bat ere guztien ator, txampirrazioa, eta ongi etorri gure etxera. Kabitxo taberna iriki izan 2012 urtean, eta iriki nuen beste bazkide batekin, elkarreko apustu izan duzan, baina, bueno, elkarrekin arazo txobatuko egin nuen, eta beha, segituan amore eman zuen, eta orduan, oianan, ere bikotea nerekin sartu zen, eta gaur orte bio jarritzen dugu Kabitxon. Kabitxo izena dator, hemen onduan baserri bat zegoen, bere garaian, gure kabia zena. Orduan pixkat hortikan hartuta, gure etxea hau izan du da, orduan, gure logoa hemen dakatela, horregatik da, kabi bat, etxe bat, ez? Gure kabitxoa izan du da, gure familiko kabitxoa. Gure balorea kabitxokoa da, azkenin herritarrentzako egindako taberna jatetxe bat da, oso informala. Guk egiten duguna da fast food esango nuke janari azkar bat, baino mimuakin egindakoa. Ditugu azkenin nagetxak etxean eginda, sanjagoak etxean eginda, bokadeiluak, bertako inguruko haragi egindako hamburguesak. Orain hasiko gera pixkanaka, plater pixka bat landuagoak egiten. Orduan hasiko gera kostilla bat txerrilan baja temperaturan, temperatura joan eginda. Barazki baita ere beste plater bat sartuko dugu. Bueno, mendikan aurrera pasu bat ingo dugu, eta pixka talduko dugu fast food hori dana, bai, baino beste plater pixka landuago batzuk sartzen ere bai. Eta gero egiten dugu asko etxera eramateko. Ba, orain txerako txiko zuet, gure etxetako izarretako bat, sugaldera pasatuko gera, eta gure txampia erakutsiko dut, ez truko guztia, baina bai, nola egiten dugu. Hemen txago dek, Kabitxo tabernako sukaldean, eta egingo dugu errezeta arrontin erresa, oi hartu errezetan bezala. Dia, txampiñoiak, ekilore olioa baratxuriakin olio bat ingo dugu, dugu birrindu, gatza eta perrejila apaintzeko. Ez daka besterik. Lehenengo pausua. Txampiñoiak izan bat dute, tamaino polit batekuak. Oso txiga baldin badia, ura galduko dute eta desagertu ingo dira. Oso ondia baldin badia, jateko zakarra geratzen dira. Izan behar du txampiñoi bat, bueno, tamaina politekoa. Ingo diogu, txustarra kendu, txustarra gordin goitugu beste dozer gauzetarako. Txampiñoia azkenin paper batekin garbitu egin behar da. Uretik pasa ezkio zaporeak etzen diogu. Orduan ingo dugu, plantxatik pasa txampiñoiak. Txampiñoi errezeta hau, azkenien kasualidadez osan nuke hemen sortua da. Zatik gu hau taberna hartu genunean, hemen zeusten txapia saltxan da ez igun gustatzen, ez? Ez genuen aldaketa oso haundila egin nahi lehenostik hartara gurera. Eta, bueno, txampiñoiak hemen ezkagu, baratxuria asko erabiltzen dugu, plantxa asko erabiltzen dugu. Orduan, pixkat horrekin jolastuta, probatzuk eginda, esango errezeta propioa dela. Txampiñoi hauek hartan egunero daude. Eta orain txampia plantxadako bitartean, ingo dugu barantxori olioa. Orduan urtarako
lau pavos baratxuri hartzen ditugu, hau bai dala ja, bakoitzaren gustuaren arabera. Zer gustuko baratxuri gehiago, baratxuri gutxiago, gutxiago. Hau da, ja, nahi aina. Bota, eta botatzen dugu, ekilore olioa. Ekilore olioa eta baratxuria ingo dugu, etxeko turmisakin edontzi batean mirrindu, ekilore olioa eta baratxurian, badago beste zozer, dena ezin du kontatu. Champions gain, gure etxian dozten plater famatuenak edo, gehien saltzen ditugunak, dira kabitxo hamburguesa, dudari gabe. Hemengo haragiak indako hamburguesa hogi berezi batekin, saltxa berezi bat, eta gure oihartzungo gaztiak txorratzen daude. Horrekin. Gero ere, dakagu albondiga platera, bi arroz frikitu eta patatakin, dira hemen eginda dira zerotikan, nera eman errezeta da. Eta hortik azparte bazkagu, bokadeiluak eta, baina esan nuke bi oie diala, eta guain, beste aukera bat eman dugu guzti platur batzuei, eta ber nola dukazten. Birrindutako baratxuia kilore oliakin gainean jarri, eta orain, labera goaz, txampiñoian tamainan arabera, 5-10 minutu, 180 gradutara. Orain bai, aurkeztuko ditugu, saltzen ditugun bi modutara. Raziluan eta pintxuan. Bueno, Joseba, hau dira gure txampi bereziak, oihartzungo kabitxoko izarretako bat, eta nahi zunean, bakizu nun gauden, etorri daztatzera, eta hurren arte. Aio! Aupa Xier eta aupa Oiana eta ehundoko txampilak, Ja. Ez que ze gauza hona dian gaina txampik, Bai. Simple, goxo eta gaina hola, ezin hobe. Irrikitan gaude horiek daztatzeko, baino garrasine eharrak iteitu, Bai. Garrasikoak edaztatu itazue. Bueno, lagunak, gurean jarraitu behar dugu. Hemen indeuna da patata guztia raiatu, esaten dan bezala, eta tipula eta patata dakau hemen. Hori da. Ze jarraitu behar detiten hemen? Ondo nastu behar da, Bai, bai. oso ondo. Eta orain botoko digu gatza. Bai, bale. Venga, bota gatza. Gatza, eta gatza desiente bota gartzeko, porque patatas nahiko xoxua izatea historia, ez da? Bota. Bota, beldurrik gabe. bale, eta beste pixkate, bai, bale. Dena naztu. Vale. Eta horrezan dezu, guain bota berritukola espeziak, ez da? Bai Bai, baratzuri eta hori peresilia, da. bai kurkuma, eta Kurri. kurri, ja, hori da. Bale, pentsatzen dut hori dena gehiagi izango gala, ez da? Bai. Bai, hau? Hori dena. Hori dena, Bai. venga, bai joa, barroa, hau dena. Hemen bakarrikan dago baratzuria, perexia eta olioa birrinduta, ez daka Hori da. beste zerre. Vale, gero bota bihar dio baitare, zenbat haulako, goiaraka handi bat dola? Bai. Venga, Honek fundamentuak egin. koloria ematen jo. Koloria, zaporia, Bai. eta osasuna aldi berian. Hoi da. Vale, Kurri pixka bat. oso ondo. Hemen, beste goiaraka behar bat? Bai. Venga, ba, guazen. Venga, hola, goraino. Venga, pulamentuak imotako jo. Zenbat olako dituzu egunian? Buah. Asko? Asteburutan. Asteburutan Baina hola, gehienak? Kristonak. Kriston bola sarrak, Eta, nola eskatzen Kriston dira? palanganak. Banaka eskatzen dira, razioka eskatzen dira, no, banaka? Bai. Ona. Ez que oso itxura berexia daukate. Orduan, Itxura berexia. Jendeak ikuste juta, oi, eso que es? Eta eskatzen Eta? dute, bai. Bueno, guen hemen garritu Vale, eskuk guain, nabazu. bai, etxoin, Txuku jarri. ogi raiatua. Ogi raiatua, gorputza emateko, ez da? Bai, pixka bat elkartzeko. Elkartzeko. Osagaiak. Gehiago? Bai. Eta beti daka ogi raiatua, hauseliako entzako ez da orduan errezeta hau, ez da? Ba, botatzen aldiozu ere bai... Txitxiroen irina da, oso-osola, ez da? Hori da, bai, Ados. bai. Vale. Bota gaixio. Pixka gehiago. Vale. Ipintxia eta hemen, egarren, idoia ez da gelditzen lanien, ez daki agintzen, gana initeu. Ondo. Vale, eta hori guain, esan dezun bezala, ona da, reposo neotia, ez da? Bai, zebain ikustezen bezala, askatu itea. Bai, eta bereak Pixka bat, ezetasuna eta botatzen unean, ustezunean, hoi da. Vale. Eta hau egiten dezuen normalean, ordu batzuk utzi, ordu erdi bat, egun batetik beste hobeto da. Ez, ordu batzuk. Ordu batzuk. Bai, Vale. ordu pare bat, izango Vale. litzake espezial. Bai. Vale, guain esku garbitu hor lasai, txukun hiltzeko, eta hori kudeatu deu, martxan jartzeko. Bai. Inberdeuna da, barazkitsuak Bai, zuritu eta vaporera jarri martxan, ez da? hori da, vaporera jarri behar deu. Vale, hemen bulgurraren martxan dijoa. Bulgurra ez, artabeltza, sarrazen no. Arto beltza. Arto beltza. Bueno, Bai. hemen jarriko deura, Bai. azpikuan,
Vale? Eta inbier ditugu, bai zuritu eta txukundu, bai bainak eta azena joa, ezta? Bai, eta moreazare, bai. Eta asa moria ere, bai. Buskatuko dendik moreaza eta zuk. Venga, ezin hobe. Ez dugu ur gehiagi jarri bihar, hola txikila jarri behar dugu, vapora botatzeko. Zenba denbora eukitzen dezu egosten artabeltza? Ba, 25 minutu? Eske ni naiz supera ojo diten dut dena. Osea, jutezea daztatzen, probatzen, eta puntxuan da honian kanpora, ezta? Bai. Ba, hola jungo gea. Hola xe jungo gea. Ningo etena da. Baina, nik uste dut 25 minutu hola izango dela, minutu. Bai. Ados. Osa, arroza minio gutxillo. Arrozan antzeko. Arroza integrala baino gutxillo. Claro, nekuk integral iten dugu. Zutana integral iten zuen. Bai. Ona. Bueno, bertan badakit, Garrasi tabernan, nite dituzuela momentu kulturalak, ezta? Bai. In izan dituzuela eta guain martxan jartzeko zaudetela berrize. Bai, hori da. Ostegun sozialak. Ostegun sozialak. Bai, egin ditugu bizpairo ditugu. Bizpairo antzerkitxo. Bai. Eta gero... Antzerkiak, Bai. Bueno, bakarrizketako orain arte egin ditugu. Bueno, ez, ingenitun, bi bakarrizketa eta gero beste hirukote bat zan. Bai, oso ona zian horiek bai. Eta bai, eta hori egin nahi dugu, baina horrek ere lana dakar, eta agendak eta istea, kostatzen da pixkala. Baina bain udaberri aldera, aigera, bi ditugu aigera zehatzen. Lotzen, eta laister, eukiko ditugu osteguna pixkate guraldi txarra bukatzen den enean. Arratzaldia luzatzen azten dianean pixkat, ez da? Hori da. Eta jendea ja ateratzeko pixka gehiago da. Ze ona. Eta ido, hor nola iten duzu, ez da kasu, holtza bat, edo tabernan bertan jartzen dia, bakarrizketan, edo nola kudeatzen duzu? Holtza ere bidean dago. Bai? Bai. Pentsamentutan daukagu holtz desente bat erostea, baina guain dinoz daukagu. Ez, jendeak iten du, hola, parez pare, jendeakin aurrez aurre. Aurrez aurre, bai. Ze ona. Bai. Hor sentitzen dira bertako... Oso gertukoa, bai. Baina hori, baina arte ditugun bakarrizketak eta, bueno, azkenean ez du ondo datorki hori ere, bai, esan nahi dut gertutasun hori, edo esan nahi dut ez dela faltan bota asko holtza, baina bai, pentsatzen nahi geha, holtz txiki bat erostea, bai. Bai, itea datorren pixkat. Altura pixkat eman eta... Altura pixkat, ja. Ondo da. Bueno, Ido, eta bertan, badakite bai, baskari bereziak, baskari pribatuak, danetik egiten dezu bertan, ba hori, denbora batetik onera, ateratzen nahi zaizkigu, olako, bai, enkargoak. Lautan ingo etola? Edo txikitsuak? Irutan. Bai, zerri gehiagi. Venga, hola, irmakiltsuak iteko, behikan. Barkatu moztu dituzutela, orduan. Ba hori, azken aldian ere enkargo batzuk etortzen nahi zaizkigu, hori, gukastean zara dakagu itxita, astelenetik ostegunera gauetan itxita dago. Vale. Orduan, ba, bueno, jendeak eskatu digu. Igual, afari berez ziren bat egiteko talde handiak, Ez da, hola, talde txikiak. Ba, igual, euki genuen adibidez doktoretza, esaten da? Doktorado, master bat, edo, ez dakiz zertzan. Bueno, ez dakio lako zerbait. Eta torri zian 40 pertsona. Ikasleak alegia. Ikasleak hori, unibertsitateko gauzak eta. Eta, bueno, eta ingenuen afari bat, 50 pertsonentzako, itxita ja. Orduan, Garrasi itxita egoten da, eta, super gustora, egia zen beraiek super gustora, zedakazu jatetxe guztia zuretzako. Zenbat pertsonako mai bat lotu behar da hori lortu izateko? Hombre, hiru gea, etorri aste artean. Hori da. Etorri aste artean. Ez, 20 bat. 20 bat gutxen. Bai. Eta gero zinemaldian euki ditu gure, bai. Eta hori pila gustatzen zaigu, zego oso... Gure bena artistikoa daukagu, orduan, bai, zinemaldian ingenitun, lehen urtean ingenun hori, La Polla Recordseko dokumentalar afaria Garrasi nintzuten. Ze ona. Bai. Eta orten ingenun Garezi Filmsekin. Haueke, 20.000 espeziaz da bejasen produktora. Bai. Eta super gustora ere, bai, itxita Garrasi beraientzako, ze zinemaldian ez dakit zertan, igual asteazkena edo... Egun horietako gauza bereziak presate dituzue? Bai, eta intzuten fotokol eta dena, bai. Osa, behaientzako hartzen dute eta behaik antolatzen. Ze ona. Eta janari aldetikan, menu antzekotan ibiltze zate edo alda... Bueno, badaukagu menu itxi bat, ja. Menu itxi bat. Bai, baina, bueno, aldatzen alda, Guk proposatzen dugu menu itxi bat, bi sarrerekin, entxalada bat, eta bi platerrak aukeratzea.
Eta gero postrea, kafea, edaria, dena prezio. Supermerke. Supermerke ondo eta umoretsu. Eta umoretsu, garrantzitsuena. Bai. Ona. Bueno, nola goaz errezetakin? Zer falta zaigu? Falta zaigu hau. Hemen bai beste irutan? Raka. Pila bat da, Gehitxo da? Bueno, baina bueno. Egoziko deu, eta gero igual dana ez dugu erabiltzen, baina ja moztu deula egozingo deu, bale? Bai. Venga, horrelaxe. Perfecto. Horrelaxe. Eta ingo ditugu barra sartu. Eta hemen txedazkau, bai azena joak, bai natxuak. Ze koloretxu. Bai, ze kolore polita. Beitu lagunak, ze kolore polita, sanua, eta beti vaporen egozten dian gauzak, goxoago gauten dira. Horunei energia emango jau, eta badakau martxan hau. Tapa. Tapatxu jarriko jau. Oso ondo. Hau behitu behar deu. Hau behitu inbiar dugu, ezta? Nola ikusten dezu puntua? Zeiten dezu? Hauan sartu? Daztatu? Ja, que se nos va. Sementu egingo deuta, venga, ozen atea hori ertikan. Zitxure harra daka, ezta? Ondo? Bai, perfecto. Ba, iragatziko deu, hemen jarriko deu. Bain urotza. Urotza, mosteko, ezta? Bestela egosten jarraitzen da, eta batzutan hori makarroiak asko gertatzen da. Puntuan ateatzen dira, eta ez baitu zu hoztutzen, egosten jarraitzen dute, eta pasaiten dira. Eta hori arrautzakin bai pasatzen da. Arrautzan ez unien gorringua hola bigun xamarra untzi. 6 minutuz aldia. 6 minutuz, baino eta hoztu. Ja, 6 minutuz ez bazu hoztutzen, amarreotea berua eta gogortu itea. Pasatuztea, Pasatu iten dira. Bueno, eta hemen txein dituguna da, ja, urratz mordo aurreatu, oso ondo, ingo deuna da hori atera, eta hemen utzi. Iragazten, zeatik nahi deu lehorra eukitzia, zeatik gero, bulgurran astu behar deu, barazkitxokin eta gainuntzeko osagai hau guztiakin, ezta? Bai. Ai, ama, mekatxiz lamar, berrio bulgurra esan dut eta zet. Harto beltza. Harta beltza, mekatxiz lamar, sarrazenua. Bueno, zenbat urte zuazteia garrasin lanian? 2001-etik, bota kontu. Noiz iteitu ze 23 urte, zein da irikizen duten eguna? Ba, iriki genuen iraiek, porrontxotan iriki genuen. Ah, bale. Bai. Irailean, zoze berezien gozuea urten? Ba, ez dugu iten, ez? Ota bosgarren urtean, zoze inberko zuea. Baina, hauten 24 da. Ja, baina, ja, jun antolatzen, previa bat. Ba, bai, beti izaten dugu iteko, baina gero pasatzen zaigu fetxa, eta bai, inberko da, egia san. Eta... Ido, garai hortatik garai hontan, nik uste lehenoia vegetariano bakarrak izango zinaten, eta guain bai topatzen dela jatetxe gehiago eta leku gehiago jan vegetarianoa beti ukidu jatetxetan, baina bai horta dedikatzen dian jan. Aukera vegetarianoa oin dago leku askotan. Baina vegetarianoak orain nik uste Donostin beste kilometro zero itxizuten, eta soilik vegetarianoa direnak daude 2 edo 3, pentsatzen dut. Bai. Eta gu gireki genunean, zegoen makrobiotikoa. Makrobiotikoa, baina nik makrobiotikoa ez dakit guztiz vegetarianoa zen, ze haragia edo segun nola sukaldatzen dezun ere sartzen da makrobiotikoan. Ni pixkat galdu iten naiz, bai, Ni Silvestre Samarra naiz, da nita nahi mateio, eta bai, ez. Ba, bueno, lagunak, hemen txein deuna da, dena aurreatu. Gero inbiar deuna esan deun bezera barazkik, hartabeltzakin nahaztu eta gainontzeko osagai guztiekin, hemen behitu nola idan kompaktatzen esan duen bezala idok, eta hemen ja gero bolatxokin goitugu pregitzeko, eta ingo deuna da bitartean erreportai bat ikustea jungo gara, ados? Vale. Zehazki jungo gea, ogizunea, eta bertan ingo dugu opila bat, badakizue, hemen aste santuntan iten da opari berezi hau, bai, aita puntak eta ama puntak, bere besoetakoei. Guazen ikustea. Bueno, algunos, Joseba, ni zure tokaio naiz, Joseba, bai, la Mariano, da gaur hemen gure Bergarako denda atarian, eta nahi dizuet erakutzi nola iten dan Debagoienako opil berezi bat. Eta ointxe jungo gea, obradorea ikusten nola iten den. Ongi etorri gure etxera, eta gure obradorera. Bueno, oin erakutziko zuet nola iten den karapaixo goxua. Baina aurretik nahi dizuet konta pixka gure nundi norakoa izan den ogizunekoa. Okindegi hau iruk izan 87. urtean, eta iriki zuten zazo hartako panifikadora bat itxizaneko
bostokin, aurretik ere elkarrekin lanien ibili zienak, eta, bueno, gehatu zien lanik gabe, eta pentsa zuten, okindegoa sortzia, behaien artien. Eta, bueno, gu bigarren belaunaldia gara. Hemen batez guk oso argi daukuguna da, saltzen deun dana geuk egindako izan behar duela. Espade egiten, ez dugu saltzen. Gure produktu arrakastetxoenak etxen badie, ogi handixak, ekologikoak eta hola, da gero boierilla, eta batez kolazanak eta napolitana, etxean egin adie, eta gaur oso jente gutxik egiten dugu etxean. Denda ezagutu duzu, eta ondore jungoa Zubiako gure obradorea, eta erakutziko izuet nola egiten den karapaixo gozo bat. Oindala urte batzuk hemen egon zinaten karapexua, betiko karapexua ezagutzen, arrautzak eta txorixuakin, baina gaur ingo deuna da, oin garai honetan geixo erabiltzen den beste bat, eta egiten da brioche masakin, eta gero gainean jartzen zaizko adornua, umientzako gozokitxo batzuk, txokolatezko arrautzak, eta gero oiuekin lumatxuak, gero txitak, oiotxo bat, eta olako txek gauzak. Bueno, hau da brioche masa bola bat, hau itxeko behar dena da irina, gatza, azukria, legamia, arrautzak eta gurina. Hau ja hemen dauku, ja pixkan moiduta, arrotuta da, da oin honi emango diogu forma. Triangulo forma bat urten dezan. Ez deixela ezen biribil-biribila. Kontu likibida hemen ez deixela masak itxikin gelditzu, zaitxe bestela hau gero erretakoan oso lehorra gelditzen da. Esaten da benez, erromatar sasoetik datorren ohitura bada. Baiaraz izen desberdina ditu, baina oso antxinako ohitura bada, da zan opari bat diteze joena, aitzak gero amapuntekuak besotakuei. Garizuma sasoian iten da, sasoe baten txorixua eta arrautzekin daitxe zan, zaila orduan oso presidatutako gauza ziren, baina tenporiakin, poliki junta beste kontuera bat sartzen, da goxua egiten die, eta dekora egiten da, opil hori beste erabatera. Hone bakarrik egiten ditugu enkarga buzko. Behin forma daukugunean, ingo deu labeko bandeja baten ipini, eta eroango arrotzera. Hona etortzen die, behintzet biro hiru ezagutzen ditut, bere besotakoak kanpoan bizi dienak, baina urtero bihaltze dioenak karapaixo bat. Undio da, ohitura bat jarraitu iten dana. Helen labetik atera ondoren inbidana da, pixkaten osten utzi ezaitik. Gero txokolatiak eta dekorazio pixkate jarri behar diogu, eta karo, azpikua oso bero aldi mao, txokolatia ez da fijatzen. Txokolatia iten da gainen lurtuein da ez da fijatzen. Bueno, Joseba, hemen dakuzu gizunen egiten nahi garen karapaixo gozoa, nahi zunean etorri eta jango deu, umiekin da, eta gero etxian golantziak eman, gurasui, bale? Agur. Aupa, Joseba, aupa, tokaio, Hore badekiri horri guztia gure txen lan mordo bat itun urte mordotan, ni txiki-txikian itzanean, eta bilak okinak atega, bilak Joseba atega, eta bilak fenomenuak atega. Besarka da hondi bat, eta ikusi goa dituk lagun. Gurean jarraitu behar dugu. Bueno, nola bukatu behar dugu errezeta? Bueno, azu zaigu sartzea leno, bolatxoekin di joan saltxa, bai? Vale. Yogur soja yogurra barkatu, sirope, agave, kurkuma eta kurria. Hori nastu behar da, eta horrekin daukagu ja, bolatxoentzako saltxa. Galdera bat, adibidez, sirope de agabez badakau, eta jogur normala balin bakau, aldeu esti pixka jarri eta... Hau da veganoa izateko. Orduan bakoitzan balin badezu jarri jogur gregoarekin eta estiakin, hori da. Bikain. Bale, eta gero hau nola rematatu behar dugu? Hemen dakaula ja... In behar dezu, lehenengo hori sesamo olioarekin, lehenengo tofua ondo fregitu behar da. Bale, ze bestela ez da... Eta gaina esateuek gero bestela ez dala indigestibulua, ez da? Hori da. Ondo behar da. Lehenengo tofua, hori da kazunean pixka bat doratuta, barazki bakoitzetik pixka bat, jengibrea ere bai, pixka bat, ez zerretzea, eta gero azkeniz, sarrazenoa eta soja. Eta nik ingo dut, wokari jarriko diogu tain saltxa. Tain saltxa, bale. Taina, naranja,
eta soja. Aliño bat ingo ezu gainetik Bai, botatzeko. gainetik botatzeko. Ezin hobe. Bai? Eta ondo sukaldoatu behar da, bestela gainak puskerrasko. Hori, eta ez da plana, ez da plana. Bueno, ekin ingo diola nahi. Vale. Emango jotena da energia honi. Eta olioa hemen olio mordoa jarri deu. Bai. Baino, lasai egon, zatik gaizan, eharra olio pila. Hobeto da, leku txiki baten olio asko eta barruan sartu, eta Bai, gero eske iragatzi eta bere Freidora efektu egin behar du. Hori da, barroaino sartu. Bai, ze bestela buelta emateko. Baina gero, ez da bota alda berrera bili. Vale, ni behar dute zea bat, Ze behar dezu? bol txiki bat. Boltxo bat, hau, handio, txikio, txikitxo hori. Bai. Vale, nik hau hemen saltxa egiten jungo naiz, eta lehendabizi sukaldatzen sesamotan, pixka bat, Txarre bat. Gutxaria, oso ondo. Goaz, txerek itxarraka hemen. Aurrena, Bai. inbertena da, sukaldatu, esan dezu bezala. Sesamo olioa, ze gauza hona dan, Bai, nahi sesama pila guztan zait. Pila gustatzen. Haure bai sesamo da. Bai, hori da, sesamoan pasta. Hori da. Hori da, sesamoan olioa. Asko erabiltzen dute sesamioa Asi aldetikan eta beste herrialdetan, olio oso presiatua da. Bai. Bale, honekin inbehar dena da bakarrikan hori. Nastu eta listo. Bai. Ona. Bueno, hau dana ingoet? Dana botakoet, dana? Ez, Raziotxo bat ingo deu, no? Bai, erdila. Venga, erdila botakoet. Bueno, egia da Garrasi taberna parranda batian jaio zala. A ber, parranderuak izan geanak, badakigu gauetan gauz oso garrantzitsuak gertatzen direla, ere bai. Bai. Eta Garrasi... Bai eta ez, bai. Egia da, bai. Dudik gabe. Bueno, bai. Inoiz pasako elian gauza pasatzen dira. Bai, eta gero eten dituzu tratoak, bai. Tratuak. Bai, gauza garrantzitsuetaz ere bai hitzeiten da, ez? Eta, bai. Nola izan tan, segun izan tan, ze parranda... Ba, ziran San Juanak. San Juanak. Bai, ziran San Juanak, eta hori elkartu ginen lagun batzuk parrandan, eta hori, bakoitzak bere egoerataz hitz egiten, eta zer zaude egiten, eta hau eta bestia. Eta genekigun lokal bat zegoela utxik horregian, eta hor txatera zen. Badago hor lokal bat, beti boga taberna bat zeon horre egian ere bai. Hor onduan, eta ametsa gaina, aurreko lokala. Eta hor txatera zan. Bai. Eta, laurok zina hodeten, o asira batetik laurok... Ez, asira baten benden ni eta beste bi moska eta paio. Bai, ni moskakin nengoen parrandan. Moska zer da, pertsona da, moskito... Ez, pertsona, bai, kriston pertsona gaina. Beitu, hemen ditutena da, espeziei urpizka bota jot, hobeto nastutzeko dena jogurrekin. Zatigan, bestela, grumitxuak bestela gelditzen dira. Orduan, pizkat urpizkatekin, jogur goiaraka bat hartzen dut, baitare bertara botatzen dut, eta gero dena nazten dugu, Horrela, hobeto nazten dira espeziak. Hori da. Vale, haure listo, eta hau aizaidia barazkiak eskatzen, ez da? Nola ikusten dituzu horrela? Bai, oso ondo. Ja, bota barazkiak, bota jozu soja pixka bat? Ez dio, bota, botako jo txorrota da bat. Uste nu nola bukaeran esan diazu, baina, hasieran eba ikutu pixkat emateko, ez da? Bai. Hau dena bota berdiok oso puntu hau? Ez. Pixka horrekin pila bat gozatzen du gaina, da pasada bat, ez tia minio, bai. Bai, ez tia baino gozua da. Bai. Ez tia baino gozua bali da. Bai. Oso gozua izan behar du, bai. Bale, hau listo, eta hemen barazkitxoke bai botatzeko, esan dugu, bakoitzetik pixka botako deula. Ze kolore politakin gelditu dian hemen. Ze ona. Bale, haure dana ez de botako, ez da? Ez, dena ez. Dena ez, bale. Pixkat, eta bale, hori da, bai. Venga, denetik pixkat. Eta hor salteatu, bota soja pixka bat. Hau, egan, atea zaigu. Soja tanto botako jo. Jengibre hautza ere bai, ez da? Bai. Bale. Ze usai dauden hemen, ai ama. Bai, Hau prakitzen junbiarko geha, gaur egun etorriko zaigu, ez dela? Hau da momentazo, Momentazo da, hor atento enberria hor duen, ez da? Bale, imerde, eskuak guzti, bai. Ze bezala epeatu da beltze zaizu. Bale. Bale, orduan, guztiko dugu eskua. Maiozu pixka gehiago? Honi? Bai. Energia, tope dago, Bueno, ez tope ez dago. Berotu deuleno. Bola, Energia daka, ez da? Bai. Venga. Orduan, hartuko dugu hola. Kongreñas, esateana. Kongreñas. Meko atxila mar. Berua zeon, Horrek egatu behar du, danak urruskare eta... Ez da oso kompaktu hain behar, ez da? Bestela barroan ez da jo egiten. Zartu berra eta bota. Bota, venga, bildurri gabe. Hau jarriko dugu parian ateatzeko.
Eta mekatxiz lamarre, arrain deumen olioakin, Bueno, gero gaurituko dugu. Gero-gerokua. Bai, hoi da. Venga, hau listo. Vale. Eta hemen, bulgurakin bukatzen dut, ezta, historia? Ni bulgurra berrio, arraka buruan sartuta. Mekatxiz lamar. Venga. Listo. Beste soja pixkat. Bitu, armi arma dirudi, Zer hona? Ni pentsatzen hon hemen danetik inula eta behitu. Eta hau da, tortilla de patata nola esaten da, desestrukturada. Desestrukturada, kriston itxura daka horrek, aia, ma. Armi arma bat emateu. Nola deitzen da, nola eskatu behar da patata bola hori? Bolatxoak. Bolatxoak. Bai. Ez daka ezer bolatxotaz, baina bueno. Modu batekoak daude. Bai, ez da, zeatik anagoa adibidez, segun ze gauza botatzen aldain nahi deun modukoa, ia, ez da? Bai, botatzen dizkizu beste barazki batzuk, baina gehiago da patatak eta tipulak, segun ze botatzen jozun, igual kalabazeina botzen bai jozu urgehiagi dauka, osea. Ja, patata eta Tipulak tipulakin dihoa kombinaziona da, bikain. nik ezakit beste, igual azenarioa botatzen alko zaio. Igual bai. Probatuko dugu, egunen bai, baten. hola, tiretan. Hau listo dakau, ez da? Hori bai, perfecto, zeo itxura. Ze itxura, hoi listo dakau, hau ere bai, hemen dakau saltxatxua, bolatxuena, jarriko dugu platertxo batian, boltxo batean. Adibidez, dana jarri berrian, horrela jarriko dugu. Vale, hemen dakau, saltxatxo hau, prest. Hori da. Oso ondo, hemen gero gainuntzeko antzako, osea, bolatxo danak ez ditugu ingo, baina alditugun danak, bai. Vale. Benetan, ze itxura dakan patata bola, bai. Hori da, bakoitza da unika. Unika, ona, gu bezera. Perfectos imperfectos. Eso es. Itzali hau, ez dela... Itzaliko deu. Venga, perfecto. Vale, eta hartu nahazuna esun platerak eta jun kudeatzen. Hauek gero jarraituko ditugu egiten. Zeratik hemen bi bakarrikan, bat zu eta bestianik, eta hemen dauden danak. Zeo zeingo deu, lasai. Vale, goiare bat. Goiara pare bat, zarrezka pare bat, goiarak, eta kudeatu zure platertxuak, bale? Platertxo goxu hauek, ze itxura dakaen egia zan. Pixka garbituko eta, bale? Hemen saltxa, bota diozuna da... Taina, laranjazukua eta... Eta listo? Eta soja. Eta soja pixkat, hori da, oso ondo. Vale. Bueno, eta errezeta hau edanak, zene pentsatzen ditu, nork pentsatzen ditu... Ba, garratxen gira sukaldari mordo bat geha. Orduan menuan joten gera probatzen, gauzak. Menuan probatzen da, rakazta asko dakaenian. Bai, ja... probatzen dugu menuan, edo etxean, eta gero proposatzen duzu, edo, bai. Baina, bueno, horre menuan badago hori esperimentatzeko aukera. Normalean, denbora baldin badago, gero beste batzutan gaude tope lanean, eta ikmar dezu menua. Eta lan atea behar da, eta aurre. Neguan normalean badago denbora gehiago, aurten ez dugu eukiz, ez dakize kriston lan hain dugu denbora guztian. Ez que ez da egun negua, gero etorri zitzaigun nola eundoko borraska bare bat eta ez dakiz, baina ia ez dugu eukin neguan, Ja, bai, eta jendea eguraldi honaiten badu animatutea, atetzen, zea bazkaltzea. Hori da. Bueno, hemen jarriet nahi pixka perexil putxkita bat hemen nola dotore jartzeko hemen, bale? Gero, ingo deuna da, patata hori ateratzeko ere, ontzitxo... Zene ontzitan jarriko gedu patata, hemen ala hemen? Zein gustatzen zaizu gehiago? Beltzan. Venga, oso ondo. Jarriko dugu hemen, txe. Eta patata listo dakau. Patata eta saltxa, listo. Bale, hau aberre mantentzen den. Seguru baietz. Beitu, ze arma eharra. Bale, hau horrela. Bale, hemen behar dut papertxo bat garbitzeko pixkat. Bai, noski. Hemen daka papera. Honekin baliozu. Bai. Bale, traputxua. Eharra patata. Presentazioa oso garrantzitsua da, Presentazioa ez dakit, baina horrek, armierna horrek euki berdun kurruskaria barruan xamurra eta horrakan espeziekin, ion berdu ezin hobia. Bale, baure bai, altxako deu. Hori altxatu, bale, eta guan saltxa bota. Bale, eta peresi pixkat usten diazu gainean jartzen? Bai, nola ez. Nola ez, ondo. Bueno, noiz hasiko dia, beste holtza gaineko egun berezi horiek, nun ikusi aldia, sare sozialetan da ibitzezaten jartzen mentu, gaur artista betorriko, abestegua? Jarriko dugu, apirilan ingo deu. Apirilan martxan egon zaten. Ba, lagunak, beitu, ze bi plater prestatu ditugun,
artabeltza, baraskitxo eta tofuakin, eta hemen, garrasiko arrakasta hundiena dakan, patata bola. Armiarmak. Armiarmak. Mila esker retorteatik, horre bat zuen izatea. Eskerrik asko. Eta hurrengo baten berri hona baizutorri, gure atek irikita daude. Itzartuko itzut. Dikain. Aio.